Nafarroako Unibertsitate Publikoak bi kampusetan egituratzen du bere ikasketa eskaintza, Iruñekoan eta Tuterakoan. Unibertsitatea sei fakultatek eta eskola teknikok osatzen dute. Graduko eta graduondoko titulazioak eskaintzen ditu, gaztelaniaz, euskaraz eta ingelesez. Unibertsitatearen jarduera zabala da prestakuntzari, ikerketari eta unibertsitate edapenari dagokionez. Izan ere, kualifikazio handiko profesionalak trebatzen ditu, berrikuntza garatzen du eta aurrerapenak sortzen ditu. Iruñeko Arrosadiko kampusean biltzen dira unibertsitatearen zerbitzu nagusiak. Bertan kokatzen da Jeronimo de Ayant zentroa, ikerketa institutuen egoitza. Irakaskuntza jarduera ikasgelategia biltzen da, eta ikerketa zain eraikinetan. Giza eta Gizarte Zientzien Fakultatea erreferentea da estatu mailan gizarte garapenerako ikerketari eta eskuhartzeari dagokionez. Ibilbide nabarmena dauka gizarte laneko irakasleen, analisten eta profesionalen prestakuntzan. Ekonomia eta Enpresa Zientzien Fakultateak arlo publikoko zein pribatuko ekonomia eta enpresa jarduerak kudeatzeko, horien plangintza egiteko eta ebaluatzeko gai izango diren profesionalak trebatzen ditu. Zientzia Juridikoen Fakultateak prestakuntza sendoa eskaintzen du enpresako zuzenbidearekin eta giza baliabideen eta lan harremanen kudeaketarekin lotutako lanbideetarako. Ikasleen balorazioen arabera, haren praktika sistema Espainiako unibertsitateen artean onena da. Nekazaritza ingeniarien goimailako eskola teknikoak egungo ekonomian estrategikoa den nekazaritzako elikagaien sektoreko behar teknologikoak asetzeko gai izango diren profesionalak trebatzen ditu. Eskolak nekazaritzako elikagaien sektorean, ingurumenean eta energia berriztagarrietan aplikatzen diren teknologia berrietako adituak prestatzen ditu. Eta elikagai prozesu eta produktuetan berritzeko profesionalak trebatzen ditu. Unibertsitatea aitzindari da industria, informatika eta telekomunikazioetako ingeniaritzan. Sektoreko enpresekin elkarlanean, hainbat eta hainbat ikerketa proiektu burutu ditu. Osasun Zientzien Fakultateak osasun zainketak egiteko, osasun politika eta protokoloak sustatzeko eta pertsonen bizikalitatea hobetzeko ezagutza zientifiko eta metodologiko aurreratuak izango dituzten profesionalak trebatzen ditu. Nafarroako Unibertsitate Publikoa. Zeure etorkizuna eraldatuz.